Jon Bernat Zubirio, Euskal Herriko Unibertsitateko Lan Harremanetako Fakultateko Ekonomia aplikatuko irakaslea zaitugu. Gaur errenta pertsonalaren inguruan hitz egitera etorri gara. Errenta pertsonalaren inguruan, horrek Euskal Herrian duen banaketaren inguruan. Lehenengo galdetu behar dizudana da, baina zer da errenta pertsonala, zela kalkulatzen da edo nola lortzen da hori, eta zerren erakusgarri da? Errenta pertsonala da nazioarte mailan oso kontsolidatu dauen aldagai bat, ekonomian neurtzeko zenbat errenta, ekonomiak barne produktu gordinatik, zenbat ailegatzen da etxeetara, zenbat ailegatzen da pertsonetara, eta pertsonetara kasu honetan aldagai individual bezala, gero egin alda familiarra, errenta familiarra, berez batuketa bardina dakona, baina individualki edo etxez etxe edo familiaz familia egitea. Orduan errenta pertsonala da, errentak bai soldatak, bai etekinak, bai interesak ailegatzen dizenan, bai transferentziak, estatutik edo sektore politik edo transferentziak, batuketa guztia etxeetara ailegatzen dizen errentak, ken zergak edo pagatzen dizenak edo etxeetatik irtetzen dizenak berez errenta pertsonal finala, hau da, ekonomian geratzen ez direnak, adibidez, enpresa batek etekinak baditu eta etekin horik ez baditu banatzen, hori ez da errenta pertsonal, hori enpresa inbertsioak egiteko erabiltzen den errenta bat, adibide bat erabiltzarren. Berehala, ailegatzen dena etxeetara kontsumitzeko edo aurrezteko errenta gisa. Zer erakusten du errenta pertsonalak? Berez, problema dako batazbesteko bada. Orduan, zuk 10.000 irabazten baduzu eta nik 0, batazbesteko errenta pertsonala gure zuetan nire arteko da 5.000. Orduan, batazbesteak ekonomian beti dekoi arazori, B klaseko edo herri xumearen egoera ez duela erakusten, ze berez goi klasiek edo aberatsek asko handitzen dute aldagai hori. Hau da, badagoela, badakigu, gizarte kapitalistetan errenta disparekotasunerako joera natural bat, eta badau jende bat, soldata oso altuak edo kapital errenta oso altuak dekoienak, berez ez dana errepresentagarria soldatapeko langileen gehiengoa, edo inkluso enpresari txiki edo autonomo txiki, etekin txiki dakoien hainbeste adierazteko moduan. Orduan, bada erabilgarria joera ikusteko ekonomia batean zenbat ailegatzen da etxeetara batazbesten, baina baditu bere mugak baita ere gizarte konplexuen egoera aztertzen. INEren datuen arabera, 2024an, Euskal Herriko errenta pertsonala 19.500 eurokoa izan zen, Espainiar estatuko batazbestekoaren gainetik, lehenengo postuan nolabait esateko kopuru osotan, eta batazbestekoa baino 3.500 euro altuagoa. Zer erakusten du horrek? Egon aldiz, badauz berez faktore desberdinak, ez? Baina badago faktore importante badala, errenta pertsonalean daudela, lehen esan bezala, transferentziak, sektore publikoetatik datozen transferentziak. Sektore publikotik datorren transferentzia nagusia pentsioak dira. Eta Euskal Herria, gizarte zaharkituta da heinean, eta sistema pentsioa Espainiatik datorren heinean, transferentzia oso altua dekogu pentsioetan. Badakigu Euskal pentsio batazbestekoa, Espainiakoa, baino nabarmen altuagoa dela. Orduan horrek beha apurtxu distorsionatzen du, ez da soilik ekonomia pribatuan edo merkatuan gertatzen diren joera baten ondorioz, badakigu Euskal Herria Espainia industrialagoa dela baita ere, baina baita pentsioetatik ailegatzen da transferentzia oso altuak direla, kasu honetan pentsio sistema zentralizatua Espainiatik transferentzia zuzena dela Euskal Herrirako. Eta gero, alderaketa horretan Espainia eta Euskal Herrian artekoa baita, nire ustez dago optimismorako edo baikortasunerako arrazoi handirik, pentsa dezagun trantsizioan, kontzertu ekonomikoa negoziatu zan garaian, Pedro Luis Uriartek negoziatzaileak beti dio Euskal ekonomiak EAEkoa, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabakoa, Espainiako ekonomiaren 7% baino apurtxu bat gehiago zala, eta gaur egun 5,7% dela. Hau da, Euskal Herriko ekonomiaren pisua Espainiakin alderatuta behera doan. Eta de facto baita ere, barne produktu gordina per capita, da pertsona bakoitzeko, jada da altuagoa Madrilekoa Euskal Herrikoa baino. Orduan, errenta pertsonal altuagoa dugu faktore desberdinen ondorioz, bereziki pentsio transferentzia altuen ondorioz, baina beherako joera dugu abantai horretan. 2016tik 2024 bitartean, 40% bat igo zen errenta pertsonala ego Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan 40 inguru, eta Nafarroan 37,5 inguru. Hasiera baten, 8 urtean igoera handia ematen du edo dirudi eman dela, baina benetan hainbesterako igoera da?
Hor beti dago trampa estatistiko moduko bat, hori diz bilakera nominalak. Hau da, euro konstanteetan neurtuta, euro korronteetan neurtuta barkatu. Eta berez, urtean urte bilakaera dekoguna errenta pertsonaletan, beste aldagai ekonomikoetan, bereziki soldatetan, gero alderatu behar da prezioen bilakaera edo bizitzaren kostuaren aldagai ezinbestekoarekin. Eta hor zer ikusten dugu? Aldi batean, prezioen gorakada nabarmena egon zen, batez be, Ukrainiako gerra eta garai hartan egon ziren prezio askundea, baita energia kostuak gora direla eta gero, azken urteetan be bai, badagoela bi alde non prezioak nabarmen gora egiten ari dena. Bada, ezinbesteko elikagaiak eta oinarrizko ondasunetan eta batez be etxe bizitza kostuetan. Bai etxea alokatzeko, bai etxea erosteko prezioak berriro burbuia berri batera doazela. Orduan, errenta pertsonalen askundea, balio gabetuta geratzen da, prezioen askundekin parekatzen da ninean. Eta batez be, lehen esan bezala, goi klase batzuentzako bizitza egoera nabarmen hobetzen da, baina badago soldata basuko eta errenta txikiak dituzten hainbat eta hainbat familietarako, non errenta pertsonala prezioekin alderatuta behera egin du eta bizi baldintzak okertzen ari dira nabarmen azken hamarkadan. Eta Hego Euskal Herriko errenta pertsonala Europarekin alderatuko bagenu, zela ikusi behar dugu, ze irakurketa egin behar dugu? Claro, Euskal Herria Zambia baino askoz ekonomia hobeagoa du eta beti alderatzen gara Espainiakin, logikoa denez agian ikuspegi administratio batekin, baina errenta pertsonala eta ekonomikoki Euskal Herriak behar du alderaketa etengabe bat egitea Europarekin. Eta Europako bataz bestekoa, baina nabarmen bajuagoa dago Euskal Herrian eta beheranzko joeran gaude alderaketa horretan. Orduan, bai, Espainia da Euskal politikan topikoena, bai, Euskal Herria Espainia baino beto, baina Frantzia baino txarrago. Orduan, alderatu gaitezen Frantziako soldatekin, Frantziako enpresekin eta Europako bataz bestekoekin eta ez hainbeste Espainiakoekin. Jarri dezagun orain fokua lurralde historikoetan, eskualdeetan eta baita herrietan ere. Lurralde historikoak, ez? 2023an Gipuzkoak zuen errenta pertsonale altuena, Bizkaiak bigarrena, Arabak hirugarrena eta Nafarroak laugarrena. Eta nolabait ere, joera historiko edo bilakaera historiko ikusten badugu, ikusiko dugu nolabait ere lurralde horiek direla posizio horietan mantentzen direnak, ezta nolabait ere. Urrenkera horrek ez du urteekin aldaketarik eduki, 2016tik hona behintzat. Harritzen zaitu urrenkera horrek, zela interpretatu behar ditugu datuak? Claro, Euskal Herriko ekonomiaren edo errenta pertsonalen parte diren faktoren analizia luzaro emongo zuen, ez? Baina apurtxu bet herrialde bakoitzari buruz hitz bat edo idei bat nabarmentzearren, Arabakin hasita bi Araba dauz. Badago Gasteiz, berez oso ondo doan hiriburua, enplegu industrial gehien dakona izan da, eta gero dago Arabako lurralde lehen sektorean oinarritutako lurraldea. Zer pasatzen da? Danok behar dugula elikagaiak, danok behar dugula lehen sektorea, Araba eta Nafarroa baita ere dira Euskal granerua edo elikagaien ekoizpenerako eta eraldaketarako guneak, baina horrek errenta basuak izatea ekartzen du, ze badakigu sektore primarioa eta elikagaien eraldaketa ez du errenta altuak sortzen, baina ezinbestekoak ditugu gune industrialetan eta hiriburuetan eta edo zein herri edo eskualetan jateko, ez? Nik harritu nauen datua da apurtxu bete ikustea Bizkaia eta Nafarroaren artekoa, ez? Ikuspegi ekonomiko batetik, azken hamarkadan, batez be 2008ko krisitik egon dizen aldaketak, Bizkaia beherakada nabarmena izan du enplego industrialetan, ez? 15.000 lanpostu industrial desagertu dira, beste 25.000 lanpostuak eraikuntzan, orain berraktibatzen ari dan sektorea, baina ez garaiko bezain beste, eskerrak. Eta edo zeinan, hor, lanpostu ondo, soldata honeko lanpostuak eta etekin honeko enpresak egon dira, industria eta eraikuntzan, eta horiek beherakada nabarmen horretan, tertxiarizazioa etorri da, Bizkaian nabarmen, Donostian baita ere, non turismoa, saltokiak, eta berez, eraikin, balio eranzki gitxiko eta errenta basuko sektoreak dira espezializazio pauta berria edo enplegua eta hazkundea sortzen dituzten sektoreak. Orduan niri harritu nau Bizkaia ondino han mantentzea, ze berez
beherakada nabarmena eukin dugu Bizkaiko ekonomiak, eta hori beste datuetan baita oinarritzen da, batez be lanpostuak, enpresa nosaketa eta hori. Eta Nafarroara begira, Nafarroa, badakigu Nafarroa atxeratuta dagoela bizi baldintzetan, batez be herrialde monoprovintziala izatearren, hau da, Nafarroak euskal integrazioa beharko zuen garapen ekonomiko osoa izateko, bere garaian Garaikotxearen dakariak aldarrikatu zuen bezala, baina dozeinan, Nafarroak badu ondino gune industrial oso potente bat, Euskal Herriko enpresa importantena Landabeneko Volkswagen da, oso sindikalizatu eta lanpostu honeko enpresa eta nazioartera begira oso emaitza onak dituena, eta orduan ez dakit nik Nafarroan agian eskualde desberdinetan atxerakada ekonomikoa dagoen, zaila da, Nafarroa oso handia da, eta zaila da bereizketak jakitza Bilbotik edo hemen unibertsitatik egindako azterketa batean. Eta bukatzeko Gipuzkoan, Gipuzkoa da, Espainian ez dago Gipuzkoa bezalako herrialderik, lanpostu industrial ehuneko oso altu bat, Gipuzkoa da herrialde bat, gainera oso diversifikatua dakoela bere industriak, Bizkaian metalgintzan oinarritutako industria bakarra egonda, baina Gipuzkoan papergintza, kimika, makina herramienta eta garraio autobusak, trenak, kaf, berez, behaseineko bezalako enpresaketan. Orduan, Gipuzkoa, nire ustez, aurrera egiten duen herrialdea izan da, bere momentuan agian Donosti kenduta, Donosti Bilbo efektu horren ondorioz, terziarizatzen eta prekarizatzen ari dan hiriburua da, baina edozeinan Gipuzkoak datu hobeagoak izateko eta bere lanpostu eta enpresa Euskal Herrialde dinamikoena da Gipuzkoa, eta hori nabarmentzeko modua da, errenta pertsonalaren ikuspegitik ez gainditzea Bizkaia, batez ere. Goazen orain, eskualde inguruan hitz egitea, ineren datuen arabera, 4 eskualdetan, Euskal Herriko 4 eskualdetan, gainditzen da 20.000 euroen errenta pertsonalaren muga hori, ezta? Plentzian Mungian, Debagoienean, Donostialdean eta Gorbeialdean. Zergatik eskualde horiek, Jon Bernat? Jakin bida datu bakoitza aztertzen bere eran. Errenta pertsonala bada udalerri batean edo eskualde batean bizidan biztanleen errenta, horrek ez du esan nahi hor eskualde horretan sortutako errenta danik. Joan etorriak itzen ditugu batez belan egiteko soldatapeko langileen aldetik, eta baita kapital errentak izateko. Zuk plentziarra izan da, ez duzu plentzian egiten zure inbertsioak, baizik eta Bilbon edo Txinan. Orduan, errenta pertsonala eta errenta pertsonala altua, kasu honetan adibidez, Debagoienaren kasutik Debagoienaren kasuak enduta, non osaketa industriala eta lanpostu onak heltzeko edo mantentzeko joera dagoen, beste hiruretan errenta pertsonal altua izatea bada ziurazki aberats batzuen edo errenta pertsonal altuko batzuen erresidentzia efektu baten ondorioz. Kasu honetan, plentzian oso argi ikusten den gauza bat, eta Gorbeialdean baita ere. Donostialdean, dekozu errenteria bat eta dekozu Donostia bat, baina Donostian bebai nik uste dut efektu residentzial hori egon leikela, Donostiako ekonomia, lanpostuak eta enpresak ez doaz hain ondo, baina ikusten dugu errenta altuko biztanleria hondik Donostian mantentzeko joera, eta horren ondorioz baita ere sortzen da kontsumo efektu bat, enpresa efektu bat, eta errenta pertsonal efektu nabarmena. Udalerrietan sartuta, 1000 biztanletik gorako udalerrien artean, 1000 biztanletik gora duten herrien zelkapen horretan barkatu, errentalteuna duten 25 udalerritatik 13 Bizkaian daude. Baina esan dugun moduan aurretik, Gipuzkoa da nolabait, errenta pertsonal bat azbesteko altuena duena. Zer erakusten du horrek, Jon Bernat? Hasi dezagun adibide batekin. Laukiz da Euskal Herriko udalerrik aberatsena, errenta pertsona altuena dakona. Zer dau Laukizen hemen, ondoan dekogun udalerria, Leioako kampusen ondoan dagoen udalerria? Laukizen ez dago industria, edo ez dago enpresa handiak. Badago zehozer, baina berez Laukizen dagoelan da Unbemendi urbanizazioa. Eta nor bizi da Unbemendi urbanizazioan? Euskal, poteredunen, aberatzen eta burgesia altuko jende bat, non beraien kapital errentak, mundu osotik edatutak, haiek eskuratzen duten errenta pertsonal oso altuak, ez direla berez errepresentatiboak, laukiztar guztienak, ez da baita ere Bizkaitar edo Euskal Herriko biztanle guztiena.
Udalerrien errenta altuak berriro ere eskualdetan esan bezala efektu erresidentzial baten ondorio dira, ez? Eta bereziki nabarmena da, ez Euskal Herrian mundu osoan ikusten dugun gauza bada, lehen Latinoamerikan ohikoagoa edo arinago ikusten den efektu bada, baina gero eta gehiago Europara datorren efektua bada, aberatsek edo goi klasiek ez dute nahi hiriburuetan edo hirigune handietan bizi. Ze hor konzentratzen da pobrezia, konzentratzen da prekarizazioa eta konzentratzen diz eguneroko eredu ekonomikoaren gainbeheraren ondorio argi eta garbienak, seguridade eskasa aldarrikatzen du beti Bilboko edo Donostiko alkateek esaten problema horiek pobreek problemak sortzen dituztela, ez? Baina berez horren ondorioz, arazo sozial larri horiei erantzun politiko eta ekonomikoak emon beharrean, efektua da, aberatsek nahiago dutela hiritik kanpo joan eta horrelako erresidentzia guneak erabili bizitzeko, esan bezala Donostiak kenduta nik esango nuke beste 3 hiriburuetan jende goi mailako biztanliek beste udalerritara joaten dira, erresidentzialak eta lasaiagoak diren eremuetan horien errenta pertsonal handituz, baina ez horien ekonomia eta lanpostuak hobetuz. Ez udalerria bera hobetuz, ezta? Nolabait esateko. Bueno, zergak, tokiko zergak elikatzen duten heinean, alde barean badago bi efektu bat, tokiko zergak pagatzen dute errenta altuko biztanle horiek, eta horrek udaletxeari zerbitzuak eta tokiko politikak egiteko gaitasuna areagotzen du. Eta dago bigarren efektu bat da, goi klasiek edo aberatsek badutela kontsumo gaitasun altuago bat, beste guztiak baino. Orduan horrek bai bultzatzen du tokiko merkataritza, tokiko zerbitzuak eta kasu honetan lanpostu batzuk haiei zuzendutako ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko. Orduan bai egon alda garapenean eta ongizatearen ikuspegitik hobekuntza bat udalerri horietan, baina de facto galdetzen dana hirietan herrietara joan da euskal ikuspegi nazional integral batetik ez deko aldatze handirik zentsuan. Eta era berean, kokapen geografiko alde batera utzita, biztanleria edo biztanle kopuru edo badago udalerri horiena, izan ere, 25 udalerritatik, edo zerkapenean gehiengoa duten nagusi diren 25 udalerritatik, 18 10.000 biztanle baino gutxego dituzte. Gero eta udalerri txikiago izan, gero eta errenta pertsonal altuagoa dela, ondorioztatu dezakegu? Ez, berez badago bebai herri txikiak eta pobreak. Baina badago herri txiki batzuk, non estrategia erresidentzial atraktiboak, erakargarriak sortzeko moduan goi klasiek, aberatsek erabaki hartzen dutela ara joaten. Adibidez, hemen gertu badago Maruri Jatabe. Maruri Jatabe laukiz bezala, bada, apurtxuek gune residentzial, Bilbotik gertu, berdea, orain adibidez parke eolikoen kontrakoa, noski baietz, ezin direlako egin aizerrota eolikoak aberatzen auzoetan, berez hori pobreen udalerrietan egiteko daude ikuspegi ziniko batetik esan da, baina dozeinan bai, udalerri txiki horietan, batzuetan, kontzentratzen diren biztanleria, hirietatik, hirien pobretzea eta prekarizazioaren ondoriozko desplazamendu bat da. Bilbon, adibidez, oso evidentea dana. Bilbon bizitzea, gaur egun Bilbo da, hiriburu non dauen pobrezia eta saltuena, non dagoen bazterketa sozial larria, etxe bizitza arazo etengabea, ez bakarrik pobreentzako edo beko klaseentzako, baizik eta bebai, lehengo klase ertaineko biztanleri bat ez duela bere burua topatzen, eta auzo perifikoetara, edo inguruko, metropoliko beste udalerrietara joan etorri etengabean bizidan biztanle, beherakada ekonomikoaren ondorioan. Orduan bai, problemak desplazatu aldira, baina berez desagertzeko beste erantzun politiko eta ekonomikoak dira ezinbestekoak. Errenta pertsonalak, zenbat erakusten digu toki bateko garapenaren eta ongizatearen inguruan? Errenta pertsonalak, tokiko biztanleen soldatak eta etekinak, enpresen etekinak, gehi aktiboen interesak, gehi etxe bizitzen errentak, hau da, errenta guztiak, adierazten dituzten bezala, tokiko biztanleriaren bataz besteko bizimaila erakusten digu errenta pertsonalak. Baina, errenta pertsonalak ez dozku emoten udalerri, eskualde, herrialde edo nazio oso baten garapen ekonomikoaren adierazle bat. Berez, horretarako behar direz, enpresak, nazioarte begira lehiakorrak, enpresak, soldata onak pagatzeko gai direnak, enpresak,
etekinak ondo banatzeko eta horren ondorioz inbertsio berriak eta produktibitatea eta teknologian hobetzeko gai diren lurraldeak izan da. Nire uste apalean, Euskal Herriak errentetatik, eta betez Euskal Herriko aberatsek edo Euskal Herriko goi klasek errentetatik, lehen aurreko ziklo bateko errentetatik ondino bizidan klasea da. Euskal burgesiak beherakada nabarmenean dago nazioarte mailara begira lehiakortasunaren ikuspegitik, Euskal industria, esportazioak eta aldagai nazioarte guztietan baliaztatu aldan gauza bada, baina ondino aktibo pilaketaren ondorioz, errentak, eta kasu honetan errenta pertsonala edo bizi baldintza onak izateko gero eta gitxiagoentzako eskubide edo privilegio bat dela esan dezakegu. Errenta pertsonala, kasu honetan, bere banaketa soziala, lanpostu onak sortzeko gaitasuna eta bizitza aurrera atarateko ikuspegi batetik esan da, nik uste dut Euskal Herria beherakada ekonomikoan dauela eta hori arazo sozial larriak sortzen dituela gauza evidente bat dela uste dut. Etorkizunera begira, kezkatu beharra daukagu horrekin lotuta? Nire ustez bai, porque berez politikoki ez dago erantzukizun bat, badakit igual lar provokatiboa dela, pizka Titaniceko efektuan bizi garela apurtxu bat, ez bakarrik Euskal Herrian. Trump da horren adierazle oso evidente bat, edo Díaz Ayuso Madrilen, edo Macron Parisen, gure inguruko herrialdeetan gertatzen den efektu bada. Goi klasiek, ondo bizitzen duten heinean, ez dekoie preokupazio handirik. Bere kezka nagusia da, bere seme alaben bizi baldintzak kaskartzera egiten dutela, baina errentetatik biziko diren heinean, ondino, beraien arazo individuala ez da agerikoa. Problemia da, beste ontzako, gutxi batzuen ekonomi gainbeheraren ondorioz, edo beherakada nabarmena izatearen ondorioz, langile klasea eta gizartearen sektore zabalak bere bizi baldintzak kaskartzera egiten dute. Ez bakarrik gazteak, bezik eta ezen gazteak, zer esan migratuak, bereziki larria emakumeentzat, beti gizonentzat baino. Eta horren ondorioz, desegonkortasuna eta gatazkak sortuko dira. Orduan, importanteena izango zen, oneri politikoki heltzea eta bilatzea aldaketa ekonomiko baterako inbertsioak eta lege aldaketak egin behar ezinbestekotasun. Azken bi puntuak, aipatu dituzu, ezta? Gizonezkoak, emakumezkoak, izan ere, ineren datuak ez dute halako alderik erakusten gizonezkoen eta emakumezkoen artean, Eustaten datuak errentari lotuta altoagoak dira, baina oso alde nabarmenak erakusten dituzte esaterako gizonezkoen eta emakumezkoen errenten inguruan. Zergatik dago horrelako aldea? Urtekin handitu, txikitu, mantendu eginda? Kapitalismoak badu joera oso argita garbi bat dela da, batzuen gaineko garapena, batzuk garatzen direla edo hobetzen dutela beraien egoerak beste batzuen menpe edo beste batzuen gainean. Eta hori bada agerikoa klaseen arteko bereizketan, baina baita gizon eta emakumeen arteko bereizketan. Evidentemente ez da gauza bera laukizeko emakume bat edo errenteriakoa. Edo zeinean aldea, adibidez, errenta pertsonaleko adierazle importantena soldatak dira, bataz bestekoan emakume batek denbora osoan, jardunaldi osoan, lan egiten duen emakume batek 9.000 € gordinak irabazten ditu urtero bataz besteko gizona baino. Hori, batez be, ze sektoreetan eta ze lanpostu motak daude emakumeentzako eta horiek alderatu behar dago gizonen lanpostuekin. Eta horreri gehitu behar dago, bigarren efektu bat, non jardunaldi partzialeko soldata oso basuko sektoreetan emakumeen laurden bat horrelako jardunaldi partzialetan dauzela eta gizonen 5% edo 6%. Hau da, soldata kaskarrak, jardunaldi partzialak eta berez errenta pertsonal basuko biztanlearen kontzentrazioa da emakumea klase sozial gisa ulertuta edo emakume kolektiboa. Eta horrek errenta pertsonalen du eraginik, baina baita beste faktore batzuetan, adibidez, familiak osatzeko, bikoteak sendotzeko, eta gizon eta emakumeen arteko harreman berdinzaleak sustatzeko arazo larria dela baita ere. Azkenean, ezin gara zutani era berdintsu batean harremandu, ni zure askoz gainean bizi banaz. Hori menpekotasun harreman patriarkala
sortzen duen heinean, ez da berez familia osasuntsuak osatzeko edo aurrera egiteko modu honena, ez? Beharrezkoa dugu politika berdinzaleak, kasu honetan, klaseen ikuspegitik esan bezala, emakume eta gizonen artekoak. Eta bukatzeko orain bai, azken datu bat, berriz ere ineren datutara voltatuta, pobreziaren eta esklusio sozialarekin lotutako datu bat izan ere, inek emandako datuen arabera, pobrezia edo gizarte bazterketa jasateko arrisku tasa, 14,8koa da Euskal Autonomia Erkidegoan, 18,3koa Nafarroan. Biak ere, estatuko bataz bestekoa baino desente txikiagoak, estatuan, Espainiako estatuan 25,8 delako datu hori, eta Europa baino baxoagoa baita, 21,1koa delako hori. Nola interpretatzen dituzu datu horiek? 1989an, diru-sarrerak bermatzeko errenta sistema, RGIa, Euskal Herrian ezarri izanean, erabaki politiko oso egokia izan zen, eta izan pobreei errentak bermatzeko. Baizik eta langile industrialak eta kaleratzeen ondorioz oso haserretuta egondan langile klase bat lasaitzeko edo beraien errentak bermatzeko sistema bat. Horren ondorioz, diru-sarrerak bermatzeko errenta pobrezi datuak hobetzen ditu Euskal Herrian, eta oso politika egokia da, bereziki polemikoa dana, eskuinetik, zalantzan sartzen danean, kontrolak behar direla edo aprobetxamendua dela, baina hori datu guztietan eta ikerketa guztietan oso gutxi, efektu gitxikoa dela, askoz aberatz gehiago daude, iruzurra egiten zerga altuetan, pobreek iruzurra txikiak egiten diru-sarrerak bermatzeko errentatan diote ikerketek. Orduan, horrek berez, gauza ona bultzatzeko beharra, eta diru-sarrerak bermatzeko errenta igotzeko eta jende gehiago hori ailegatzeko beharra ikusten da, ze kobratzeko eskubidea dutenen erdiak ez du eskatzen, ez? Efektu batzuen ondorioz. Baina ez gara berriro ere kontentatu behar Espainiakin alderatzearekin, baizik eta Europara begira, eta baita pentsatzea pobrezia altua dala ondino baita ere Euskal Herrian, bereziki hainbat eremu urbanoetan, bereziki Bilbo aldean pobrezia gorazko joera larria dauen heinean, eta gero baita ere pentsatea Euskal Herrian berez pobreziatik irtetzeko eta bizi baldintzak onak izateko faktore nagusia dira soldatak. Soldata onak eta lanpostu onak egotea. Eta diru-sarrerak bermatzeko errenta bai, baina adibidez gutxieneko soldata ez dugu Euskal Herrian propio bat. Espainian adibidez, asko gora egin du gutxieneko soldata, ez? Baina Euskal Herrian, Espainiatik finkatutako gutxieneko soldatak Euskal langileen 3%, baino gitxiago kobratzen dute. Orduan, zer esan nahi du horrek? Benetan nahi badugu, pobrezientzako erantzun egonkorrak, epeluzekoak emon, diru-sarrerak bermatzeko errentak beharrezkoak dira, baina batez be, lanpostu honak, soldata honak, eta horretarako soldata guztiak eta soldatak igotzeko joera, Euskal Patronalak ez du gure izan azken hilabete honetan horren inguruan negoziatu sindikatuekin. Orduan bai, pobrezia basoagoa dugula Euskal Herrian, baina ondino pobrezia nahikotxo dagoela bereziki zenbait eremu urbanoetan, eta horren kontrako politika honena, lanpostu honak eta soldata honak direla nabarmentzea. Hitz egin dugu errenta altuena dutenen sailkapenen inguruan, kontrara, errenta pertsonal baxuena duten 25 udalerrien artean, 24 Nafarrak dira. Zer esan nahi du horrek? Datu horrek Nafarroako udalerri batzuen atzerakada nabarmena bai harritu nauela, eta uste dut bereziki nabarmentzeko modukoa dela, ez? Euskal Herrian, lurraldeen ikuspegitik, Nafarroa badu garrantzi bat, zenbait sektoreetan, industriala eta lehen sektorearen ekoizpenean zein eraldaketan, industria kontserbak eta jatekoak Nafarroa dugu apurtxo bet Euskal Herriko granerua, baina gero baita ere Nafarroa dela oso zabala, lurralde handia Euskal Herriko eremuaren erdia, biztanlearen laurden bat, eta baita dutela herrialde banaketa oso sakabanatuta. Udalerri asko daude eta bereziki udalerri pobreak datuetan ikusten dan bezala. Orduan, hartzen badugu Kaskantes, Artaguda, Marzilla, edo zergatik dekoi errenta pertsonalen basua, aztertu beharrekoa zan, zer gertatzen ari da herrialde horretan, ziurazki, herrialde txikiak pobretzen dira normalean, oberen dauden biztanleak joaten direnean.
Iruñera, edo Donostira, edo Gasteizera ziurazki gehienek, beste batzu gal Zaragozara edo zeinean. Nafarroan dagoen problema da, lurralde politika edo lurralde garapena egiteko politika, Nafarroako gobernutik egiten denean zailtasunak dituela herrialde edo udalerri guztietara llegatzeko. Eta hori Euskal Herriko erakundetxe propio baten, gabezi baten ondorioa da, ze kasu honetan, lurralde politika egiteko gaitasuna handiagoa du Euskal Gobernuak Nafarroako gobernua baino, gune industrial eta aberatsagoa da heinean. Eta agian aukera nagusia edo Nafarroan dagoen problematika hori gune, batez be, Nafarroako hegoaldea, edo herriberan eta Nafarroako erdialdean eta ekialdean dagoen atxerakada edo pobretxe hori konpontzeko politika bereziak edo bereiztuak behar dituzte Nafarroan, eta gero baita ere, Euskal Herriko beste herrialdeekin kooperazioa egiteko gaitasuna, batez be, inbertsioak bideratzerakotan, Gipuzkoa eta Nafarroa eta Araba eta Nafarroaren harremanak badira jada ezagunak, baina egoian Bilbotik edo Bizkaitik baita ere egin beharreko politika bat, Euskal Nazio integrazioaren aldeko politika baten beharra nabarmentzea. Errenta pertsonal baxuenak bertan daude, baina egia da baita hazkundeari dagokionez, 25 udalerri gehien hasi direnen artean, errenta pertsonal aldetik, Nafarrak direla 15 baita ere, gutxitik hasi ezkero aukera gehiago dago betzeko? Herrialden analizia lehen esan bezala, nire ustez da, Nafarroan topatzen dugun gauza bat dela, da Nafarroa baduela ziklo politiko virtuoso bat, kritikatzeko moduan dana, baina aurrera egin du Nafarroa UPN egon zan garaitik, eskerreko gobernuak 2015-tik dauzen erarte, politika sozialago bat egin da, politika ekologikoago bat egin da, eolikoak eta trantsizio energetikoaren apustu bat egin da Bizkaian ez bezala, eta Gipuzkoan ez bezala, baina Nafarroako aldakuntza egotea udalerri batzueten hobekuntza alderatu behar da beste udalerri batzuen atxerakadarekin. Agian bi Nafarroa edo bereizketa horretan leku batzuetatik bestera mugitzen den biztanle baten ondorioz. Eta hori horren aurka borrokatzeko eta udalerri txikiak ustu ez egiteko behar da inbertsio zehatzak herrian bizi eta lan egin ahal izateko aukerak emotea da udalerri batean gazteak eta ezen gazteak finkatzeko eta geratzeko eta erakartzeko eraginkorrena, eta hori Nafarroan ezinbestekoa dela batez be udalerri pobre edo atzeratu hauetan. Jon Bernat Zubiri, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko zuei eta beste batera arte.